Ekingo dugu ia 160 ekintza guztira, ekingo dugu betikoak, esparru guztietakoak, aurten garrantzi handi hartuko duela, palestinarrek egingo duten dantzaldia. Aurtengo nobedadea, kuadrilla txapelketan izango da limoisaria, ez? Jarrera txarrak edo respetu faltak tolatxaleok izango dugu aukera emateko limoi bat eta jaiak amaitu osten, limoi guztiak zenbatuko dire eta kuadrillak puntu gutxiago irabaziko dute, saria erdia kobratuko du. Dana ez jasotzeko, ez? Aukera izango du limoi zukuko guztiak edo limoi guztiak edan. Zigorra gutxiago izango da. Pizkat urduri, azkenean ez nahen espero, eta hasieran ez nekien egongo zala bainbeste galdera eta nien pizkat lotxatia horretarako, baina ondo eta posik azkenean dalako ore bat izatea herriko txupineroa, oso posik horregatik, eta gogoagaz jaiak hasteko. Bai, aipatu nahiko nuke, galdakaok modu aktibo batean erantzungo dituela eraso sexistak, eta ez dela ongietorria izango, errespetuz ez duena jokatzen, eta azken finean jaiak danok egiten dugu eta danontzat direz. Beraz, balore horiek ez dituenak errespetatzen, sentitzen dugu, baina ez da ongietorria izango herrian.